Baiona eta Irunien arteko birazkatze, kari. Birazkatze hori antolatzen da kasi 2 urtez, ari gira gauzak egiten, trukaketak egiten, gertakizunak montatzen holan. Eta parte bat da beraz iparraldeko eta Nafarroako ekoizleen produktu berezi edo kalitate handiko produktuen merkadilloak, ez? Bata egin zen Baionan udaberrian, eta orain bat egiten dugu Iruñan. Beraz, Baionara etorri ziren Iruñako edo Nafarroako ekoizle batzu, eta orain gira hemen iparraldeko ekoizleak, hau da beraz merkadillo honetan parte hartzen. Zer izanen da eguna, hemen karpa honetan badago stand bat, zakit hemen nula erraiten den, mai batzu, iparraldeko produktu batzuekin, da produktore ekoizle batzuekin ere, eta hainbat jende Baionatik etorria. Eta egonen da ere eguerdi inguru, eguerditik ordu biak arte, lertu badut, poteo bat, egina, partez behintzat tapak eta ardo eta sagardo iparraldeko produktuekin eginak. Eta hortan parte hartzen dute 8 ostatuk, ondo ulertu badut, ongi ulertu badut. Hemen plaza inguruan diren tabernak, ez? Eta zerbait animazio egiten lortzen dugun horiekin. Eta beraz, nolabait trukaketa hori eta enkontre hori nahi genuke gure iparraldeko ekoizleak eta produktuak gehiago ezagutuak eta preziatuak izan diten hemen Nafarroaldean. Eta haratago ere birazkatze hori lortzen dugun beste sektore batzuetara, bai kultura, bai mendizaleen artean, badira hainbat arlo, arlo ekonomikoa barne, baina arlo kulturala, aizina eta abar, hor daude gauza pila bat asmatzeko binakatze hori biziarazteko. Hemengo batzuetan bitxigeria da, inguruan nabarroru latinez deituta, orain atzerritoru askotan hartuta. Aurrera, euskara, aurrera, ikas dezagun lagunak euskara, aurrera, aiokera ederra. Aurrera, euskara, aurrera, ikas dezagun lagunak euskara, aurrera, aiokera
Bai, bertako gazta eta ardi latxakin egindakoa eta Urbasa handiako mendilerroko herri batekoa gara. Bezangoak. Kompetentzia badago, danak gauza oso ondo egiten dute eta kompetentzia dago, baina, bueno, du bere ezaugarriak eta jendia repartitu egiten da.